Rotonda batzuk eskulturak izaten dituzte erdian, beste batzuk palmerak eta loreak. Ba, ojo el Cristo zer dakan Beteluko rotonda honek. Banku bat. Hor banku bat eteko, Jesu Kriston bistak egon behar dute. Guazen investigatzea. Bistak ez dakit, baino lehenengo kuai erro pasekatu zaio. Hemen txe, Betelun paseo politazkoa. Ikusi, zea, alameda, arbol da guzti. Ara, hor txe, eta persona bat, bankun. Guazen, galdetzea. Egun hon! Ba, izu bide. Ze mouz? Ba, hemen ez eta earki. Ondo ez da? Bai. Earki, guzti zaitu temen txe? Zu ezin ondo ez umakutzean da, zu kalorik barren ditazko, zu ne jerseak intapatu. Ni pixa presko etorri nahiz, eh? Baina zu gaztea bai zauendik, sasoia. Sasoia ez dakit, baina jertzi, jaztu zait. Bai, zuk sasoia okezu. Zukin eseritzia baldakat. Bai, gizona, bai. Zuz, bai. Jarri hau. Bai, arrazoi, eskarrik asko. Oba, roi, bere nola da nauta. Izena nola dakazu? Feliciano. Feliciano? Bueno, urte askotako, Feliciano. Eskerrik asko tatzuk. Nik Mikel. Mikel. Mikel, bai. Mikel gurea, gorde Euskal Herria. Alase da. Hoi bakiru ze kantaten. Hoi, aralarreko... San Mielen kantu edo, hoi. Miguel gurea, gorde Euskal Herria, guazen Euskaldunak aralarrera, Miguel Aingerua bizitatzera. Ongi etorri hona indiazu, Feliciano, eta izanen gati posi bizizea, feliz. Ba. Negeztu, txekulen deuzeela, disgustuik amateko eta leti denak inongi eta ustez ez dut etxaiik nik. Bueno, hoi, importantia da. Eta etxaiak izan ezkio hemen dago, kasu, San Miguel. Feliciano, eta zu eunero ibiltzen zara hemen? Bai, igual diuna da honean, eunero goizean da txaldean hemen paseatuz. Da, nekatzean belasen nekatu baina hemen ez egitarten da. Feliciano, eta zenbat denbora duten zean hemen eunero? Hemen, eunero lau betordu bai. Bai, eh? Bai. Neskatoat, hiru eturteko haula. Be amakin da, aitakin. Etorri eta hemen ez aitzen azita. Ez, horre, hoi Feliciano nalkie da. Hiru urteko neskatoat zu. Ai, badios. Beti hemen ekusten zion ez aita. Bai, beraz Feliciano zabaiteke hau zure bankua dala. Bai. Feliciano, eta bide hau zer da, bide hau? Lehen hau balnearia horreaino zen. Hor balneario zeon. Azkeneko arbol hartaino zen, eta geho zen el paseo. Hemen dena alki geuten zien, beran neantan. Abai, eh? Beraz gara batien hemen balneario zeon. Bai, hombre, gerra aurrean balneario honek zehazu. Torkizu nizu horri ezun, eh? Den berri un londa igualeten zien. Abai, eh? Beraz, izen handiko tokila zen. Bai. Eta hoi zergatik? Urengatik. Betelu, bakegu famosua dela Urengatik, ez da? Bai, bestela ez du. Betelu horrak ez gain famosua gola ateatiko. Baina urre, bai. Urre, bai. Erregea de etorri zen, Alfonso XII. Alfonso XII etorri zen Betelua. Bai. Nik erun ez autu, nik. Ez, bai. Zer bat urte dazkazu, Feliciano? Atrebentzin jo espada. Atrebentzien nola izango da. Laro itazortzi, terdi pasako. Ez du ematen, Sasoia, Feliciano? Urak sekretun bat izango du, sasoian zako ego. Nik probatuko, nuk guztu da ura Beteluko eta nun probatu bezakegu? Han hartuko. Fuente de la Dama, Dama Iturri. Ah, hoy da ordu, Dama Iturri. Dama Iturri. Con cualquier ura de atea. Hombre, no lo es. Es que una de torri, es que uro y por otro de taños bate. Hola, espa. Bueno, categoría. Guasen Feliciano Kin, vete luko ur famatua probatzea. Bueno, hemen txe desea, a ver, oaz ba, adiós, mekanismo eta... Iturri ya nola, ese boto jeman behertzat jo. Adiós. Adiós. Ah, mekanizatu eta guzti dago. Oire. Hemen txekia, Beteluko ur famatua probatzen. Zertako da ona ura uze propiedade dazka?
Hau oso diuretikoa da, principaloi du. Principalmente. Eman boto jai, bai. Bai, bai. Ja, ia litro bat oso egin dut. Atzean, hijo, segundu bat itxoia zu, hemen txer. Hor bau getu, non ustu, non ustu bat getu hor non nahi. Bakoitze be beharrak eiteko ez du lotxalar. Hona, toki disimulaten jarri ezkio. Hoi egin beharrati. Hala, se da, bai, bai, bai. Eta putzela data. Egia esan. Hau, hau dukanea da. Oitxu ez da naura hogeaten. Asko zamarratu batu. Beti pixitzen ari batu, egun betu tamene pixitzen. Oso diuretiko baita. Bai, bai, notatu, eh, bai. Ez pasa oitxu, eh. Etxun, barkatu, bai, etxun, eh. Gu oitxu gaude eta ez dio. Aina rapido txena, efektua bina hor. Hula, noiz hemen hartzen du bai. Impresionantia, eh? Feliziano, impresionantia. Ze efektu jendun, bete luko urak. Etxando letxez gaina, eh? Bueno, etxando agua azkazu honetan. Feliziano, orduan, zure sasu jantzako sekretua da bete luko ura, ez da? Ah, bai, bai. Hoi da, guztua. Gero, hau esaten zuen una de larre humantako ponzuaneta bat. Zer da, Feliziano? Gaztaina emengo, arbolotako gaztaina. Gaztaina? Gaztaina india. Gaztaina india? Ta, hau zeiten dituzu, jan? Ez da jaten, hoi. Ah, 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 adios, bale, bale. Gorra da. Gorra. Zer matezu, poltsikun? Bai. Eta, zeitzen du poltsikun? Ezaten du, ona dela reumantako minipin. Ah, bueno, ba, ba, nik erartuko bezpa. Kalte egitzen. Ez, ez, kalte egitzen. Bueno, Feliziano, ba, eskarrik asko bihotzez danan gatik eta... Ba, nik berdin zuie. Hoi da, eh? Hoi molestia batzatik eta beti-beti lukoratu egin duzuela etorteak inda. Eskarrak zuri, Feliziano, bani juarri jasautzea, gerorte? Bueno, bai. Ondo zain du. Han pizkatean behar. Eskarrik asko lanagatik, ikusi zuen Feliziano kolako ondo doteko zein dian sekretuak. Bat, bete luko ura edatia, eta bi, gaztaina bat poltsikun ematia. Funtzionatze aldu? Bai, ah, bueno, bueno. Horre bat lakazu, impresionantia. Ba, bai, eskarrik asko, japa. Jop, oi, bazioz, erra indu. Lase, lase, ez ez. Barkatu. Hau, hau gioietik kanpo da, oh, baino. Eskarrik asko, Feliziano. Mili esker. Eskarrik asko. Eskartzen da, Feliziano. Bueno, ikusi dezue, betelun gauza ikusgarri asko daude, baina gauza ikusgarriena da Feliziano bankua. Impresionantia, lau ordu egunean banku neseita. Vatikan ondakate banko Ambrosiano, betelun dakazue banko Feliziano. Banku neseita lazaioteko Feliziano bizkorda eta periodikuk azpin jartzen ditu. Miren txu, saninazio loiolakoak arri azpin periodikuk azpin jarriko erzko ditu, zarrapatzeko, eh? Ta bueno, nik Felizienok esan bezala, hemen dazkat, bizitza hona emateko bi gauza. Gaztaina eta beteluko ura, eta hemen txe zuen omenez edatean nijua. Ostia, komuna nijua, berorte. Eskarrik asko, Feliziano!